Eta egia esan, ze izenburu jarri, buelta bat baino gehiago eman diot. Eta azkenean hauxe atera zait, ez da gauzarik brillanteena, baina badu bere esplikazioa. Begira. Gerra honen inguruan ematen ari diren mila fenomenoen artean, bat behintzat oso, ez dakit, deigarria egiten ari zaidana, eta uste dut oso garrantzitsua dana, da gerra oso mediatikoa izaten ari da, eta orduan, gerrari buruz hedabide kontatzen dutena, azken finean gerra bezala bizitzen dugu, eta horrek bentaja batzuk baditu, baina baita ere problema batzuk. Problemaetan lehenengoa, nik deitu diot psikopolitika. Hau da, ohartzen baldin batzarete, eta hori, bai telebistan edo Hungarietan edo esaten dana, pixka bat erreparatzen baldin baduzue, ikusiko duzue nola dagoen halako joera bat, pertsona bat berziki, osea, Vladimir Putinen psikologiaren gainean, gerraren zergatiak, nundinorakoak, zer gertatu daitekeen, eta zera esplikatu edo pronostikatu nahi izateko. Hori oso peligrosoa da, porque azken finean, gerrak ez dira pertsona baten kontua izaten, eta dudarik gabe horregatik hortik iezin nahi izan dut, jarri ezkizuet, bi irudi hauek pixka bat pentsatzeko. Irudi handi hau, ez da oraingoa. Hau da, zerak The Economist, astekari oso ospetsu eta dotoreak duela ja 5 urte, bueno, 4 urte tardi edo, Sovietar iraultzaren 100 urren azala eta atera zuen portada. Non agertzen dan Vladimir Putin, bueno, halako karikaturizazio meme edo zera batean, baina oso landutako zeran, hau da, transmititzen duen idea, eta dudarik gabe, bueno, izenburuan bertan dagoen, hau da, txar bat jaio da, bueno, ez dakit. Hau berriz, gorentxekoa da, zeran, gerra hasita gero, Wall Street Journalek, da, ez dira memeak egiten dituzten edabideak, baizik eta edabide serio, astun eta zerak dira, eta alazta guztiz ere, hau joaten da, azkar, honek ematen dineri martxa, baina ni motela gogoten etzaio. Honekin esara etera da gauza bat. Gerra hau, intentatzen bali madegu, ulertzea, Putinen buruaren barruan bageunde bezala, geizki hasi gara. Hasteko, ez gara narratzaile oro jakitunak, filologian esaten dan bezala. Baina ez hori bakarrik baizik eta pertsona bati egozten dizkiogu gerra batean askotarikoagoak edo zerakoagoak diren zirkustantzia asko. Nik benetan, Vladimir Putin ez da gu bezalako norbait, osea, hor pasadizuan dagoena. Vladimir Putin da Errusiako jaun eta jabea, Errusia gaur egun autokrazia bat da, eta orduan autokratak, osea, Vladimir Putinek izugarrizko boterea indarra edo dauka. Orain, hortik pentsatzea, gerra hau dala, pertsona horren ateraldi bat, okurrentzi bat, goiz batean jekizala ez dakit nola, edo zeratu zala, osea, oso korkabitza, eta hortik ez dugu ezertxo ere ulertuko. Beraz, nik aldeten guztian, gerraren protagonistetaz hitz egiten dudanean, beste aide bat hartu nahi izaten diot, eta Putin pixka bat albotera uzten dut. Ez bere papera utxala delako, eta gutxia horik ere, nik usten dut protagonista nagusia dela, baina protagonista nagusi horren aldean badaude beste asko bere protagonismoarekin itzalduta geratzen ari direnak. Eta gure edabideetan, putinologia moduko zerbait sortzen ari da nahinean, niri iruditzen zait gero eta peligrosoagoa dela gerrataz ezer ez ulertzeko. Beste problema batzuk ere badaude, edonola ere gerra kontzeptua beraren inguruan. Osea, ez da bakarrik gerra nork egiten duen, nork hasten duen, zein diren gerra hasi errezten duten faktoreak, baizik eta gerra zer den. Zen eta teorian ematen du guztiok intuitiboki badakigula gerra zer den,
baina praktikan gerra gero eta gauza konplexuago bada. Beti izan da oso gauza konplexua. Baina ulertu nahi izatea, gerra hau, 19. mendeko ikuspegi batetik. 19. mendeko ikuspegiaren prototipo nagusia, jaun hauxe duzu, Karl von Clausewitz, ospetsua, gerra da, politikagintzaren jarraipena beste baliabide batzuekin. Bere irizpide nagusia. Gero badakizue, 20. mendean askok esaldi horri buelta eman ziotela eta esan zutela politikagintza da, gerraren jarraipena beste baliabide batzuekin. Bueno, hori gerraren filosofiaren inguruko zerbait litzateke, baina kasu honetan gainera ikusten dut daukagula, nik gerra honetatik ateratzen ari naizen konklusioa lehendik ere pixka batea bururatuta neukana edo, zan, ez dagoela gerra bat bakarra. Guk gerra normalean deitzen digu gerra militarrari. Hau da, armak eta soldaduak eta zera hasten direnean. Baina, gerra modernoa, gerra globala, hori ja Clausewitzen garaietatik dator, gerra totalaren kontzeptu hori, gerra totala guztizkoa da. Eta dago gerra ekonomiko bat, eta dago gerra ideologiko bat, eta dago gerra informatibo bat, eta gaur egun dago gerra humanitario bat, eta denak dira gerraren orokortasun edo totaltasun horrera bideratzen direnak. Ez dakit Clausewitz zer esango luken honetaz, baina ez zaita jola ere, eta ez da etorriko aspalditxo dago hilda. Eta 200 urte jakasi dara matza hilda. Liburua atera zan bere hilda gero. Bueno, baina kontrapuntu bezala, bi aurpegi hauek jarri ditut, ohartu gaitezen, hasi como hau pentsatzen den, Plutinen gerraren aurrean gaudela, nik esango nuke bi pertsona hauek, bakoitza bere aldetik, gerra honetan, segurazki Putin bezin importanteak direla. Eta aldiz, inork ez ditu ezagutzen, edo ez dira bat ere ezagunak. Bi hauek dira, alde batetik, Victoria Nuland, une honetan da estatu batuetako, estatu idazkaritzako bigarrena, osea, Antony Blinkenen bigarrena, nola baita esateko, eta iraganean, aurreko agintaldi demokratan, Obamarenean, izan zen estatu departamentuan Europako arduraduna. Ospetsu egintzen momentutxo batean, hain zuzen ere, Ukrainako goraberak izan zirenean 2014an, Maidan eta ura, Victoria Nuland ospetsu egin zuten Errusiarrek, batipat bere grabazio bat argitaratu zutelako nun esate zuen fuck Europe, osea, izorra dadila Europa edo horrelako zerbait. Victoria Nuland, dudarik gabe, une honetan, estatu batuen politika Europarekiko oroar eta batipat Ukrainarekiko eta Errusiarekiko diseinatzen eta, esango nuke, zera duena. Krisi guztian behin bakarrik agertu da, pasadan astean, eman zuen prentsaurreko bat, nahiko behartuta, besteak beste izan kongresuan konparezentzi bat zeukalako eta zera. Baina, pertsona klabea da, ez dut esango Putinaina, baina oso klabea da. Putinen atzekaldean berriz, behin edo behin ikusiko zenuten aurpegi hau. Valeri Gerasimov, da Errusiako armadaren estatu nagusiko burua, da, militar gorena, nolabait esateko, eta kontsideratzen da, bera dala, nolabait, Errusiar doktrina militarraren gaur egungo teoriko praktikoa, nolabait esateko. Bera dala, faktotuna alde horretan, eta egiazki, Ukrainako operazio guztia zuzenean kudeatzen duena Gerasimov generala da. Koronel generala, osea, Errusiar armadan eukiliteken goreneko gradua daukana, hemen 5 puntako izarra handi horrek adierazten duen bezalaxe. Gerasimov generala ematen dio izena Gerasimov doktrinari, berak egina ez dana, baino nolabait esateko Clausewitzen eguneratzea izango litzatekeena. Gerasimov doktrinaren ez dakit alako arrasto edo izenburu nagusia izango litzateke, gerra egin behar danean, danakin egin behar da. Eta dana horretan sartzen da,
noski baliabide militarren erabilpen konbentzionala, baino baita ere sartzen dira bitarteko informatiboak, sartzen da Errusiarrek oso ohikoa duten maskirovka, osea, engainua, despisterako jokoa, sartzen da gaur egun baita ere gerra zibernetikoa, sartzen da gerra ekonomikoa, sartzen da gerra humanitarioa, sartzen da dana. Osea, gaur egungo Clausewitz hor nun baitetik ibiliko litzatek. Horrekin zehatu nahi dudana da, putinologia baino gauza askozaz konplejoago baten aurrean gaudela, eta orduan gerra ulertu nahi bali madego, filosofikoki bederen, gerra hau alde askotatik begiratu behar daukagula, eta bere protagonistak zein diren, eta zen nundi nola zatu daitezken, psikologiak izan dezaken balio kaskarrarekin kasu honetan. Zeren eta azken finean, erabakiak kolektiboak izaten dira, kolegiatuak izaten dira, eta bar. Bueno, guazen magun aurrera, jarri Espainia, geho beta bali madego komentatuko izatzen, eta irudi horrek ere badauka bere koska. Bueno, noiz hasten da gerra deituko genukena. Nik errau zerbaitekin konparatzekotan, psikologiatik atera eta eraman nahi izan dut, nolai geologiako konzeptu horretara, epizentroaren konzeptu horretara, noski eratortzen da lurrikararen konzeptutik. Osea, epizentroak, lurrikarak azpian dituen puntu zera horiek dira. Bueno, epizentroa, gerra honen epizentroa Ukraina legokeela esatearekin aditzera eman dudana, hain zuzen ere da, gerra lurrikara bat dala, baina lurrikara geologian diren bezalaxe, gerra hau askoz, lurrikara bera baino aruntzago doazen faktore askoren metaketa bat direla. Bakizuen, normalean lurrikarak izaten dira, batzuk sumendien goraberaren inguruan izango dira, baina normalean edo izaten dira, falla batzuk elkar jotzen ari direnean, tentsioa metatzen joaten da, eta momentu bat iritsitakoan, tentsio hori lertu egiten da, eta ohartzen gara, edo hartzen lurgainean gaudenok, edo dabiltzanek, ikusten dute zera bat, kataklismo bat. Kataklismo hori ulertzeko noski espazioa begiratu beharko nuke, eta horrek eramango gaituzke, geopolitika edo geoestrategia deitu den horretara, eta horretarako oso garrantzitsua da noski mapak begiratzea. Egun hauetan etengabe daukagu Ukrainako mapa begien aurrean, baina askotan, azteko, ia inork ez digu esplikatzen mapa hori, eta mapak esplikatu egin behar izaten dira, eta gero mapa horretatik zukua atera behar da. Nik mapa xume hau jarri dut, izango litzateke Ukrainaren mapa gerra hasteko momentuan, baina apropos hartu dut mapa hori arrazoi batekatik. Eta da, aditzen ematen duelako, esate baterako, daukagun desitxuratze mental baten zera. Azteko, Ukraina herrialde handi bat da, dakizuen bezala. Estatu espainola baino handiagoa da, eta Frantzia baino handiagoa da. Ez asko handiagoa, baina handiagoa da. Horrek esan nahi du, lurralde handi bat dala, baina ez hori bakarrik. Da, lurralde populatu bat, edo behintzat, hirigune oso nagusia dozkana, eta hortxegatik jarri dut nagusiki mapa hau, ikusten zuelako, Ukrainan daude 3 hiri milioi bat biztanle baino gehiago dauzkatenek. Osea, Kiev, Kharkiv eta Odessa milioiaz gainetik daude. Kieveko kasuan, bakizue, 3 milioiez gainetik daudela. Eta Kharkiv eta Odessa milioi hutsaren gainetik behintzat badaude. Baina gero milioi erditik gora, hainbat hiri daude. Hau da herrialde urbanizatua, esateko. Naiz eta nekazaritza oparoko herrialde bat izan, beste zirkustantzia bat baina ez hemen Txernozen, zer dan esplikatzen hasiko, Ukraina da azteko Europako herrialde industrial bat. 21. mendeko herrialde bat. Eta orduan horrek esplikatzen ditu gauza batzuk, eta sortzen ditu arazo batzuk. Esate baterako, jende asko txundituta geratu da, nola iesilariak joaten diren maskotekin. Bai, gurean gertatuko litzateken bezala. Maskotakein, txakurrekin eta katuekin eta zerakin. Karo, gure hirietan batez ere zer dago.
milaka etxe lagun dauzkagu, bueno, Ukrainan horixe bera daukagu, hau da, daukagu gizarte industrial bat gure bezala segaina nahiko zaharkitua, esan behar da, Ukrainan ere gazteak ez dira sobera, eta hori, mundu eta jardunbide industrialetatik aritu dana, eta orduan horren kultura hori zeratuta daukana. Beraz, konparazioak egiten hasten garenean, honelako gerra bat ez da ikusi esango nuke inoiz, baldin eta espalima dugu gogoan izaten Bosniakoa hain batean, baino askoz txikiagoan, dezagun kontu Bosniak 10-15 aldiz populazio gutxiago lukeela Ukrainak baino, eta, bueno, Sarajevo zan hiri nagusia, eta Sarajevok zeuzkan Bilbokaina biztanle, besterik ez. Kiebek ordea dauzka Bartzelonak baino biztanle gehiago. Eta Madriden paretsuan, zera konurbazio guztia aintzat hartu ezkeo. Beraz, hortik aurrera ere, begiratu beharko genduke, zera, dago noski geografiak asko agintzen du, ibaiak eta zera, horrek guztiz kondizionatzen du gerragintzako faktore hori. Edo nola ere, badakizue, Ukrainan, gerra honen atarian, gerra militar honen atarian, Ukrainan zegoela egoera bat zetorrena batipat 2014ko krisi politikotik, nun alde batetik egontzan gobernu aldaketa bat Kieben, batzuentzat herri irautza bat izan zena eta beste batzuentzat estatu kolpe bat izan zena, gero horren arira sortu zen altxamendu bat, kanpotik oparo lagundua esan beharko litzateke, baina bertako jendeak egina ekialdeko lurralde batzuetan, nun populazioaren gehiengoa errusiar identitatekoa izango litzateken, eta identitatekoa hori esplikatu behar da, zanez Ukrainan eta Europako beste herrialde dezentetan, identitate nazionala azken finean norberak aukeratzen duen zerbait dela. Zerak erroldak egiten direnean, zuk aditzera ematen duzu ze naziotasunekoa zeran. Beste kontu bada hiritartasuna. Hiritartasuna Ukraina izango zinetke, baina errolda horretan zuk daukazu posibilitatea errusiar nazionalitatekoa edo tartaro nazionalitatekoa edo este hainbatekoa zarela esateko. Eta horren arabera, noski ekialdeko lurralde hauetan identitate nazional errusiarra aitortzen zutenak, leku batzutan majoritaria ziren, beste batzutan minoria baino minoria potolo bat dira, hori lotuta dago noski hizkuntzarekin, baina hizkuntzarekin ere esan behar da, hizkuntza errusiarra, azteko, errusiera eta ukrainiera oso hurbileko hizkuntzak dira. Nolabait konparazio bat egiteko, gaztelera eta gallegoaren artean legoken distantzia berdintsukoak, elkarru lertzea zuzenean bi hizkuntzen artean almauzkoa da, baino ez da ezinezkoa. Ez da Euskaldunok hizkuntza indoeuropeo batekin daukagun harremana, baizik eta hizkuntza romanikoen barruan dagoen desberdintasunaren paretsuka egongo litzateke, bi hizkuntza eslabo horien artean. Edo nola ere, gainaz bi hizkuntza horiek alfabeto berberearekin, zirilikoarekin idazten dira, eta bar. Kontua da, tenore horretan, 2014tik ia zegoela krisi politiko bat abian jarrita, krisi politiko horrek ondorengo fase bat eukizuela, Errusiak, Putinek, nola bat izateko, karikaturizatuz edo personalizatuz edo enfokatuz norbaitengan Ukraina Krimea hartu egin zuen. Krimean Errusiar identitatea majoritarioa zen lehen eta geroztik operazio militarra izan zena, nolabait demokratikoki behintzat bozketaz zeratuta geratu zen, eta hori Errusiaren parte egin zen. Bakizu horrek historia bat luzeago daukala, atzeratu, zeren eta Krimea bai historikoki Ukraina bezinbeste edo gehiago Errusia izan da,
baina, bueno, Khrushcheven denboratan, atxiki zitzaion Ukrainako lurraldeari, eta bar, bueno, osea, historia komplikatu bat Europa ekialdeko guztia, beraiek berdin pentsatzen dute guretaz, osea, ez gaitezen gehiegi emozionatu. Bueno, operazio militarrak esplikatzen ez gehiegi zeratuko, porque bestela ez dugu sekula amaituko. Dakizuen ez edonola ere, operazio militar irekian hasi aurretik adako gerra informatibo bat ia egontzen. Gerra informatibo horren ezaugarri nagusia izan zen, Estatu Batuak aritu zirela etengabe esaten, badatorrela, osea, Errusiak Ukraina inbaditu egin behar duela, eta zeran, askok esan zuten, esan genuen, horrek ez zirudiela oso logikoa edo oso zera, baina, bueno, eskaini zizkiguten mapak eta mapondoak eta zerak, eta, nik ez dakit noiz erabaki zuen aginte errusiarrak, zen eta ez dut uste, naiz eta erabaki azkena, noski, Vladimir Putinek hartu eta sinatuko zuen, dudarik gabe erabaki hori askozaz kolektiboagoa izan zen goi esferatan, eta batipat erakunde militarraren barruan, ez dakit noiz egon zen argi berdea operazio hori hasteko. Nahi irudipena da, egon zela azkeneko astera arte, gauzak ez zirela erabakita egon. Eta azkeneko astean, bueno, edonola ere krisi politikoa, gerra politikoa, nola bet esateko, purian zegoenez, izan ziren hor bizpahiru pauso aurretiz oso nabarmenak, azkenean operazio hori hasi egintzen. Dudarik gabe operazio hori prestatuta zegoen, gogoratuko duzue. Ez dakit noa nahi. Zoratu ingo nahiz. Josuz. Eta eskuaren habilidadea. Bakizue, Errusiak maniobra handi batzuk egin zituen, eta maniobra horien arrimoan, esan diteke, antolatu zuen inbasioa hasteko prozesua. Kontuz, hori bera ez da orain ikusita, geroztik ikusita, ematen du, evidentea litzatekela, horte pentsatzea inbatxean batzula. Ez. Errusiak urtero egiten ditu maniobra militar ikaragarriak neguan, eta beste batzuk egiten ditu udan. Batzuk egiten ditu mendebalderantz, osea, zona honetan, eta beste batzuk egiten ditu ekialdean Siberiako partean. Osea, hori berez ez da horren sospetxosoa eta gutxiagorik ere. Bestalde, ematen zuena Errusiar... Bestalde, bai. Inteligentzia lan bezala aurkeztu zana, gero egia esan ez da gertatu. Mapa famoso hori, hau, Estatu Batuetako inteligentzia zerbitzuen informazioarekin argitaraztu zuten alde batetik Bildek eta beste alde batetik CSIS erakundeak. Puntarik punta, benetan aztertzeko kontua litzateke. Berez gauzak ez dira honela gertatu, eta ez dira honela gertatzen ari. Errusiar operazioak dauzka beste vektore batzuk. Funtzean ez da izan ekialdetik mendebalderantzko operazio bat, baizik eta iparraldetik eta hegoaldetik egindako operazio bat, helburu alamoduzko batzuekin zeren, eta azken finean, une honetan, esate baterako, debatitzen ari gara, Kiev hartuko eroriko ote den, hartuko ote duten, horrek zer nolako anabasa humanitarioa sor dezaken, eta bar, eta esan nik ez dauka bat ere garbi Errusiak Kiev hartzeko asmorik ere daukanik. Beste kontu bat da, nik uste dut, Kiev zukutzen ari dela, zukutze horrek halako emergentzia humanitario ikaragarri bat sortzen duela eta jende exodo handi bat sorrarazten ari dela, eta precisamente bilatzen dana ez dela Kieveko plaza nagusian edo Maidanen Errusiar bandera altxatzea, baizik eta hori, Kiev jendez ustu, eta jendearen zera hori, diaspora hori, Ukrainara, Eslovakiara, zerara, Europa mendebaldera bidaltzeko.
Hegoaldetik berriz ez da ere garbi exactamente zer egin nahi izan den. Bai, Krimeatik abiatuz, iparralderan zehatu dutela, eta ordun, une honetan nahiko egoera xelebrea ematen da, zeren eta, 14 krisiaren ondoren, Lugansk eta Donetskeko oblastak zeuden parte batean matxinatuen esku nolabait esateko. Eta hoien errekonozimentua izan zen, hain zuzen ere, gerraren pizgarria. Putinek hor agertzen pasatu dizuedan irudi horretan zeratzen duen, sinatzen duen errekonozimentu hori eta zera. Bueno, edonola ere, gaurkoz, oraindik ere, ez Donetskeko oblasta eta ez Luganskeko oblasta ez daude erabat errusiar edo matxinatuen eskuetan. Eta aldiz, Kersoneko oblasta bai dagoela osorik une honetan errusiar indarren eskuetan. Horrek badu bere esanahia negoziaketa mahai baterako. Zeren eta azken finean, zuk trukeak eta historiak hasi behar bali badituzu, zer kontrolatzen dezun oso garrantzitsua da. Edonola ere, hegoaldetik ematen zuen, baita ere, logika hutsez, errusiarrek intentatuko zutela Odesa hartzea edo behintzat inguratzea, eta halakorik ez da gertatzen ari. Ezintasuna da, nik zalantza egiten dut, hasiera batean iruditu zitzaidan ezintasun problema bat zegoela, zeren eta puntu erabakigarria hementxe Mikolaiben dago, Mikolaiben Bug ibaia zeharkatzeko zubi bat bakarra dago, Kristoren zubia, baina zubi bat bakarra dago, eta zubi hori ez dute hartu. Baina besteek ere ez dute bota. Eta orduan, ematen du bien ala biek zubi hori nahi dutela, baina ez dagoela zerarik. Zubi hori hartu gabe egiazki nahiko zaila da Odesa hartzea. Horren ordez, aldiz, en cambio, ze gertatzen ari da? Errusia ari da, operazio, ez dakit, operazio berezietako soldaduekin, operazioak egiten, eran egun edo binitxian base bat hartu zuten, ez dut uste luzaro mantentzeko, baizik eta basea suntxitzeko izango zen, baina, parakaistekin eta zerakin horrelako gauzak egiten dira. Militargintzaren ikuspegitik nik usten dut nahiko itxuan gabiltzala, beraiek, errusiarrek oso informazio gutxi ematen dute, ez dakizen bateraino informazio hori trukatuta dagoen. Gainerakoan, txate baterako lurralde lorpenak eta zerak ez dituzte aipatzen, hori bai, ari dira esaten, txaiaren hainbeste base, zera, tanke, gazkin, dron eta zera suntzitu ditugu, baina ez dago informazio zerarik. Hau da, gerra militarra normalean honelakoetan informazio iturria eta informazio etorriaren zera izaten dena, isilpean geratzen ari da. Daukagun, ez dakit, edabide zaparra da guztiaren barruan, informazio militar ukigarria, zero edo zeroren antzeko zerbait izaten ari da. Bi aldetatik. Eta gaur da eguna, batek ez dakila, exactamente esate baterako, Ukrainaren indarren zenbat dagoen buruka egiteko kondiziotan, itxuraz ematen du, Rusiarrek airearen kontrola badaukatela, baina ez dago ere oso garbi zenbateraino, batez ere Ukraina mendebaldean, hor ilunpe handi batean gaude. Ordea, gerra honek duen bereizgarri garbiago bat da bere saihetz ekonomikoa. Eta esan behar da, gerra militarra hasi aurretik zegoela hori mahai gainean zeratuta. Hau da, Estatu Batuek etengabe esan zuten, Errusiak operazio hori hasten baldin badu, izugarrizko zigorrak ezarriko dizkegu, aurrekaririk ez dutenak, eta bar, eta bar, eta bar. Bueno, aurrekarik ez dutenarena zera bat da. Nik grafiko hau ekarri dizuet, batez ere, ohartu zaitezten honelako gauzak eta fallak elkarren artean noiztik datozten ikusteko.
irudiak, diagramak zehatzen du, jasotzen du, Errusiako Banku Zentralaren erreserben bilakaera. Erreserbak dira, Banku Zentralak bere operatibarako zeratzen dituenak. Hau da, Banku Zentralak, bakizue, normalean, larrialdea dagoenean dirua eman behar dutela, askotan asmakizunezko dirua izaten dana, noski, eta orduan aldiz, oparo aldian, gorde egin behar dutela behar dutenerako. Bueno, hemen gauza bat ikusten da garbi, hau da, Errusiako Banku Zentralak 2000 urtean apenas zeuken erreserbarik. Hori gertatzen zaie, pentsatzen dut Espainiako Banku Zentralak ere alatsu eukiko duela, baina beste motibo batzuekatik esan dezagun, baina hori alde batera utzita. Baina 2000 urtetik, ikusten duzue, Banku Zentral horren erreserben hazkundea disparatezkoa dela erabat. Erreserba horien parte bat dago urretan, esate baterako, baina beste asko daude, atzerriko dibisatan, eta abar, eta abar. Errusia iristen da, 600.000 milioi dolarreko Errusiak eukitzera 2008an. Nobait esateko. Bi fetxa horiek oso aintzat hartu behar dira. Zen eta 2000 urtea, hain zuzen ere, Vladimir Putinen agintaldiko lehenengo urtea. Bakizuen, 1989 arte, Errusiako presidentea Boris Yeltsin gogoangarri hura genuen, eta ariz geroztik, bere lehen ministro izan dakoa, lehentxeago FSB-koa, gara baten KGB-ko zera izana, eta zen, Vladimir Putin ez ezagun eta tipo bitxi bat ezeratu zen. Bueno, garbi dago bere agintaldiaren hasierarekin Errusiako Banku Zentrala hasten dela erreserbak metatzen kantitate oso zeran. Horrek bere garaian ematen zuen alako pentsamentu ekonomiko zaharkitu xamar baten zera, zeren eta tipontako gauzak egiten ziren 19. mendean, 20. mendearen hasieran, eta zera, hau da, herrialde baten segurantzia, inaundi batean zegoen bere Banku Zentralaren erreserben eskuetan. 2008an ikusten duzu, hemen ikaragarrizko, koska haundi bat dagoela. Koska horren esplikazioa politikoa da. Politikoa da eta ekonomikoa da. Izan ere, 2008an Errusian ere gurean bezala krisi ekonomiko larri bat hasi zen, baino baita ere, eta gogoan izan behar da, 2008an Errusiak Hego Osetiako operazio hura egin zuen, eta haren arira halako zigor batzuk ezarri zitzaizkion. Zigor horiek dudarik gabe izan zuten bere eragina erreserba horiek esten, hau da, Banku Zentralak erreserbak askatu zituen zigorrei eta koiuntura ekonomiko txarrari aurre egiteko, baino, 2009 ingurutik aurrera berriro, erreserbak gorantz egiten dute, lehenagoko mailaraina igotzeko. Maila hori behera erortzen da, 2014an, hain zuzen ere, Ukrainako lehenengo krisi politikoaren harira, eta Krimeako okupazioa, eta haren ondoriozko zigor ekonomikoen harira. Baina, ohartzen bali mazarete, nolabait, zigorren edo efektua eta dauzkan erreserben zenbatekoaren artean, tarte oso zabala geratzen da. Ikusi beharko da grafika honek ze bilakaera izaten duen, hori, hemen 2022tik aurrera zeratzen den zeran. Baina, aditzera ematen du alde batetik. Errusia honelako gauzatan pentsatzen arituta dagola. Eta beste alde batetik, orain artekoan behintzat, orain arte izan diren bi pasadizoetan, Osetiakoan eta Maidan Krimeako zeran, eragina mugatua izan dela. Importantea izanik eraginak zeratu duela. Dudarik gabe orain izaten ari dan, jasotzen ari dan zigorrak, hori baino eragin gehiago izan beharko lukete, baina edonola ere, 2020ko tenorean, goreneraino berriro, 600.000 milioi dolarreko zer hortaraino. Orain koska bat egin diote, zeren eta
erreserba horien erdia edo atzerrian dagoenez blokeatu egin diote. Ikusiko dugu horrek ze ondorio dauzkan, zen eta horren represalia izan daiteke aldi berean atzerritar funtsek Rusian dauzkaten zerak ere zehar bidez blokeatzea, eta orduan ikusiko dugu enpaz ez dira gehiatuko, baina zeratuko. Edo nola ere, beste energia. Energiarena, kolpetik etorri da, batez ere Zaporiziako zentral nuklear hau hartu dutenean, egin behar da kontu, zentral nuklear hau ikusten duzu, 6 unitate dauzkala, eta, berak bakarrik Ukrainak dauzkan zentral nuklearretatik sortutako elektrindarraren erdia baino gutxiago, baina erdira hurbiltzen da, hortzeatzen dela, Europako zentralik handiena da, eta bar. Kontu zentralak lehen funtzionatzen zuen bezala funtzionatzen jarraitzen du. Osea, Errusiarrek hasiera batean, operazio hasi eta Txernobilen funtzionatzen ari dan unitatea hartu egin zuten, unitate horri geroztik Ukrainarrek argindarra moztu diote, gero jarri diote, gero moztu diote, gaur bertan ezagik badaukan, eta jolas nahiko arriskutsua da zentral nuklearrekin aritzen dena. De todas formas, Ukrainako krisiaren ulertzekotan, faktore ekonomiko, nagusia esan behar da, baina antzeko zerbait da Nord Stream 2 gazbide honena. Nord Stream 2, izenak beak esaten duen bezala, Nord Stream 1-aren ondorengoa da. Nord Stream 1 da gazbide bat, Errusiako, Leningradoko, San Petersburgo berriro, ingurutik abiatzen dana, Biborjetik, eta Baltiko azpian korritxo ondoren Alemaniara datorrena. Nord Stream 2 ibilbide berbera hartuko luke, nola esateko tuboaren aldamenean dijo beste tuboa, baina askoz handiagoa da. Hori izan da, azkeneko, esango nuke 10 urte hauetan, Estatu Batuak eta Errusiaren artean egondan la piedra de discordia esaten dana. Zer dela eta? Bertsio ofiziala, Estatu Batuen ikuspegitik, por ejemplo, da, noski horrekin Europa Rusiar gazaren menpeegi geratuko litzatekeela. Nola nahi ere, esan behar da, gazbide horren proiektua, ez dakit, proiektu hori da Gazpromena, osea, Rusiako gaz ekoizle nagusiarena, baina Nord Stream 2 gazbidea eraiki duen erakundearen burua Gerhard Schröder, Alemaniako kantziller ohia da. Eta hori, dudarik gabe, Gerhard Schröder ez dago bakarrik bere burutazioagatik eta bere xoxak egiteagatik, baizik eta Alemaniaren operazio nahiko, esango nuke, estatal edo korporatibo baten zera. Angela Merkel agintean egondan bitartean, Angela Merkelek jarraitu du estrategi bat, perspektiban ikusita nahiko esplikagarria dana. Eta da, Estatu Batuen presio, hori kantzelatzearen aldeko presio aurrean Angela Merkelek bai antzeko zerbait esate zuen, baina gero ez zuen ezer egiten. Eta orduan horrela gazbidea bukatu eginda, eraikita dago erabat. Une honetan, falta zen gauza bakarra, zertifikazioa zen, paper bat, esateko, eta paper hori emateko ordua iritsi danean, hasi dira gauzak benetan gaiztotzen. Ez da kasualitatea hori gertatzea, Angela Merkel agintetik joan danean, eta bat batea gertatzea, Nord Stream 2-den zertifikaziorik eza, zeren eta zertifikaziorik eza Alemaniak Scholzek iragartzen du otsailaren 8an, eta Ukrainako gerra, Ukrainako inbasioa hasten da otsailaren 24ean. Badago harreman zuzen bat, bi zean artean. Kontua zein da? Kontua da, noski, Nord Stream 2 Alemaniari gaz pila ikaragarria larazten ziola. Ez da
Nord Stream bat da, baina askoz tutu handiagoa da, eta orduan zeragoa da. Alemania badakizue, zentral nuklearrak eragotzita, bere buruari eragotzita dauzkala, ikatza buzteko proiektu oso aurreratua, deskarbonizatzeko proiektu oso zera batean sartuta dagoela, eta horretan gazak oso paper funtsezkoa zuela. Eta gaz hori iristekotan dudarik gabe, Errusiatik etorri behar duela, Europa guztian bezala zeren eta irudi honek aditzera ematen digu, nolabait, esaten danean Errusiar gazarekiko menpekotasuna eta bar, esan beharko litzateke funtsean gazarekiko menpekotasuna. Zeren eta gaza transizioko erregai bezala onartzen balima da, Europan gaz hori Errusiakoa izan behar du. Zergatik? Bueno, kantidadeagatik alde batetik, hurbiltasunagatik beste alde batetik, eta funtsean prezioagatik. Hada, ez dago modurik gaza urrutiagotik, demagun pertsikotik, edo estatu batuetatik, ekartzeko Errusiatik tutuen o tuboen bitartez ekartzea kostatzen den prezioa. Eta orduan, gaza dudarik gabe Europak izatekotan kanpokoa behar du, beraz norbaitekiko dependentzia behar du, eta kontua zen, horren problematikoa ote zen, Errusiatik gazaren dependentzia hori edukitzea, ala ez. Zen eta hortik atera litezken posibilitate, hortik ies egiteko posibilitateak hutsaren hurrengoak dira. Hau da, Errusia une honetan ez da munduko gaz ekoizle nagusia, baina Europarentzat bai da eskuragarriena. Munduko gaz ekoizpen lekun funtseskoa pertsikoan dago, Katar eta Iranen artean banatuta, baina hortik noski Europara etortzeko modua gaur-gaurkoz behintzat beti ere barku litzateke, eta barkuak handiak izan da ere oso mugatuak dira tuboen aldean, zen eta tuboetan, azken finean, zure bombeatzeko, tuboaren edukiera eta bombeatzeko kapazitatea. Errusiak hori oso montatuta dauka espaldiko hamarkadatatik, bere Siberiako zeratatik, eta baita ere Errusiak ematen dien nolabait esateko zerbitzua bereak ez diren gaz ustiategiei, baina Turkmenistanekoei edo Kazakstanekoei, Errusiar tuboetatik iristen dira Europara, ezinbestekoa danez, porque Errusia dago. Berez, Ukrainaren kasua da, baita ere pasabidekoa. Ukrainak bere kontsumo energetikoaren parte handi bat, hain zuzen ere, lortzen du Errusiar gazaren paso eskubidearen truke. Eta kontuz, gerra guztian, oraindik hartuko zarete, gaz bide horiek ez direla itxi, Eta horrez, zerbait esan nahi duela. Da, jendea akatzea zera dago, baino negozioa da, eta egia da, moztuko balitz katastrofe bat izango litzatekela zen, eta lehengoan berroek Alemaniako kanporazetakoari entzuten nion, Errusiar gaza orantxe itxiko balitz 2 egunerako daukatela. Eta 2 egunetik aurrera ez dagoela ezer. Goazen magura, hau alternatiba posibleetako bat, baina oaingoz fikzioa da, utzi dezagun. Diagrama honetan berriz ikusten duzu, Errusiar gaz horrekiko menpekotasuna nun eta zenbat dagoen. Dudarik gabe, benetan garrantzia dokana Alemaniarena da. Alemaniak bere gazaren 2 eren Errusiatik hartzen zituen eta ditu oraingoz. Eta hori gaz asko da. Beste herrialde batzuk, Txekiar Errepublika eta bar, 100% zertzen dute. Txekiar Errepublika, Letoniak eta Moldaviak 100%, eta Hungariak 195%, eta zean, baina noski ezin dira konparatu Alemaniaren 176 honekin. Eta ez da ere, Poloniak ere zera dependentzia handia dauka, eta, honek esan nahi du, gerra honen atzean, nahitara edo nahi gabe, planifikatu gabe,
dagoela Europaren atarramendu energetikoaren etorkizuna jokoan. Hau da, gerra demagun amaitzen dela bihar. Zoritxarrez ez da hori gertatuko. Baina horren ondorioa balitz, Errusiari ezarritako zigorrengatik, Europak Errusiar erregaiak, gaza, petrolioa eta bar, hartzeari uzten diola, esan liteke, automatikoki arituko ginatekeela Europa duela 50 eskema energetikora itzultzen, zeren eta bide alternatiboak alamoduzkoak izango dira. Estatu Batuek esan dute, bai, guk salduko dizugu gasen natural likuatua, geneleak. Bai, baina inondik ere ez kantitate horretan. Ipar Afrikako usteategiek, noski, Espainiarentzat edo zerarentzat zehatu liteke, baina Espainia ez dago nolabait eskema general horretan, edo oso gutxi dago, baina, praktikara joan da. Europak, ja kasi datorren astean, ireki beharko lituzke izita duzkan ikatz meategiak, eta serio pentsatzen hasi beharko luke zentral nuklearrak abian jarri, eta baita egin ere. Beraz, hor, problema oso serio badaukagu, zeren gerraren saietz ekonomiko hori, da segurazki Europari une honetan bapatean gehien ukitzen diona. Kontuz, horrik ez dauka zerikusirik beste faktore batzuekin. Zen eta, karo, prozesu guzti honetan gertatzen ari den beste faktorea da noski prezioarena. Eta, karo, prezioak disparatu egin dira, gazaren kasuan zeruetaraino joan daude, eta kontuz, prezio horiek horrela mantentzen baldin badira, Errusia kaltetuta ez, baizik eta onuradun izango litzateke. Zeren eta gazaren erdia bakarrik salduko balu. Baina prezioa bikoitza baldin bada, diru gehiago irabazten du, besteak beste, erdia ateratzeko ustiapen kostuak bajuxiagoa direla oso ateratzeko baino. Beraz, alde horretatik kaltearena izango litzateke konsumitua behar duenena, eta konsumo horretan, gero gertatu da asunto bat, zeratu ez dena, hau petrolioarena da, bueno, ez dut uste irudiri daukadanik horretaz, gerra hasi eta lehenengo astean, Gazpromek sinatu zuen Txinarekin, akordio bat, hain zuzen ere, praktikamente Nord Stream 2aren edukira berberarekin Txinara gazbide bat egiteko. Karo, hori urte batzuetako lana da, baina, bueno, Txinatarrek honelako gauzatan ze abiaduran lan egiten duten jakinda, kalkulatu liteke pare bat urteren buruan, gaur egun Txina ez da, hemen nunbait agertzen da Txinak zenbat gaz hartu, beida, bai, 10% eskaix jasotzen du Errusiatik. Bueno, Errusiak 10% ematen baldin badio, Txina konsumitzeko kapazitatea bauka, eta gaur gaurko ordaintzeko kapazitatea ere bai. Beraz, errepresalia ekonomikoen kontu honetan, erretolika eta zera asko dago, baina praktikan zehatz begiratu beharra dago, eta horrek esplikatzen du esate baterako, azken egun ordu hauetan, Estatu Batuak zer nolako esfortzua egiten ari diren, Txina eramateko Estatu Batuak Errusiari ezarri dizkioten zigorrak errespeta araztera. Txinak noski txura guztien arabera esaten du ezetz eta ez duela alakorik egingo eta bere interesak aurretik jarriko dituela eta dudarik gabe guzti honetan Txinari benetan kalte egiten diona da prezioaren igoerak, baina gainerakoan hornitzaile bat jakasi bere eskuetan eta bere mende ukitzeak mesede besterik ez dio egiten. Beraz, problema oso komplikatua da. Petrolioarekin 3 laurden gertatzen da. A ber. Utzi dezagun. Bueno, ze ordutan gabiltza? Kalkulatzeko 5 minutuz zazpitako. Ostras. Hartu du pizkabik. Gaiaren lana da. A ber,
Hau epitzapi ikutu behar ditugu, gero historiari buelta asko neuzkan, baina ez. Irudi hau ekarri dizuet ohartu daitezen gauza batetaz. Eta da, gerraren saietz informatibo edo edabideetako edo ideologikoan edo zeratu nahi izan da, idea bat dala mundu guztia Errusiaren kontra. Eta, zan behar da, begira, edo mendebaldea garela mundu guztia pentsatzen duzu, edo ez da horrela. Eta, hain zuzen ere jarri dut hau, Nazio Batuetan eman den bozketarik baliagarriena edo izan daitekelako badakizue hasiera batean Segurtasun Kontseiluan egon zela zera bat, Errusiar inbasioa kondenatzeko eta bar, Errusiak beto eskubidea daukanez esan zuen eta hor bukatu zen historia hura. Baina gero eraman zen asuntoa asanblada orokorrera, hau da, herrialde guztien bozketara, herrialde guztien bozketa hori, esateko, oso gaineaz lausotua zen kondena. Baina alazta guztiz ere, ogartzen bali mazarete, halako ikuspegi geopolitiko interesante bat eta behar badak ezkagarri bat dago. Eta da, hori hemen ikusten dituzue, inbasioa kondenatu zuten herrialdeak. Badaude gauza pare bat bitxiak, esplikazio oso zera dut ere. Ikusiko duzue, kondenatzaileen artean dagoela alde batetik Afganistan. Baina hori da Afganistanen ordezkaritza Nazio Batuetan oraindik aurreko erregimenaren enbaxadoreak daukalako. Eta baita ere Myanmarrek kondenatu egin zuen, baina da aurreko gobernuaren ordezkaria dagoelako Nazio Batuetako ordezkari bezala. Baina gainerakoan, banaketa ikusten duzue, hau da, Amerikar kontinentea kasi homogeneoki kondenaren alde dago, baldin eta hiru herrialde izan ezik. Osea, Nicaragua, Kuba eta nolait bolivarianismoaren ordezkariak, baina Venezuela bera ez, porque Venezuela bera nolabait bozketatik joan egintzan, ausentatu egintzan. Urdinez agertzen diren horiek ez zeudenak dira. Kontuz, Marokok ere horixe bera egintzen. Eta horrek ere badu bere koska Espainiarekiko harremanei dagokien. Baina batez ere, begiratu behar da, gauza bat, eta da, Asian, esango genuke, zein homogeneoki kasi ez dagoen horren kondenarik. Eta claro, zein homogeneoki horrek esan nahi du munduaren erdia, baino gehiago ez duela, ez dago. Munduaren erdiaren ordezkariek, behintzat, ez dutela zehatu. Claro, porque Txina da, baino baita ere India da, baina baita ere Bangladesh da, baina baita ere Pakistan da. Berez, Asiako herrialde populatuetatik kondenaren jarreran agertzen da bakarra Indonesia da. Eta Japonia, oso populatua eta handia izanik, ere, ez dago, litzateke egongo top 10, behintzat populazioaren aldetik, top 10 horretan. Batuketak egiten bali maituzue, ikusten da, kondenatzen ez duten herrialdeen biztalde batuketak gehiago ematen duela besteena baino. Noski, egiten bali madugu, zeraren, barne produktu gordinaren batuketa bat, noski, mendebaldeko herrialdeen. Honek esan nahi du, batipat, mundua, hartzen bali madugu mundu oso bezala, gure burbuila oso bestela dala. Deigarria egiten ari zain gauzatako bat da, hain zuzen ere, Indiaren jarrera. India, ulertzen dut, beste inor baino beto, India da, betiranik izan da Errusiaren aliatu bat. Eta ez hori bakarrik, baizik eta Indiak beti izan du Errusian bere arma hornitzaile nagusia. Indiar armada gehien bat Rusiarrez zehatuta dago, eskala guztian.
eta gaur egun, naiz eta Estatu Batuekin, eta Txinaren kontrako, Quad famosoan, eta dabilen arren, tenore honetan, isilik eta zeratu gabe dago. Eta kasua da, Pakistanekin, eta pentsatu ze harreman gaiztoa dago India eta Pakistanen artean, jarrera dagokenez, nik esango nuke, eguneko egunean daudela, zeran, Pakistanen bakizu Imran Khanek, lehen ministroak, Estatu Batuek eskatu exigitu ziotenean zigorrekin bat egitea, eta prentsa horrean aterazan esan, ze uste duzu, zuen esklaboak gerela, horrelako erantzun nahiko zabar bat eman ziren. Bueno, zatea, Errusiak Ukrainan hasi duen inbazioa NATOren zabalkundetik datorrela. Baina aldi berean, errazkeri balitzateke esatea ez daukala zer ikusirik. Hala, ez palima dugu onartzen, NATOren edapena, dala, krisi honen testuinguru nagusietako bat, pentsatu behar dugu, bueno, hori, psikopolitikako zera horietako bat. Hau da, Vladimir Putin oso tipo xelebrea da, dauzka handitasun antziak eta zerak, eta ez dakiz zer, eta berregin nahi du Sobiet Batasuna, eta horrelako gauzak, eta egia ez direnak asko, eta beste batzuk importantzia gutxi dutenak. NATO Errusia aldera zabaltzen joan dela, mapan hemen ikusten duzue, zein garbi dagoen zeren eta gainera ikusten da faseak nondik leudeken. Zeren eta 1989 arte, hau da, mende aldaketara arte, apenas dagoen aldaketa apartekorik, hau da, gerra hotzaren amaieratik, eta amaikatik. Aurrera, dagoen lehenengo inkorporazioa eki alemaniakoa da, baina hori ematen da Alemania berbateratzearen ondorio hutsez, eta gero bai, 1989an, Polonia, Txekia eta Hungaria sartzen dira NATOn. Esan behar da, ordun oraindik ez dago inolako harreman zuzenik Errusiako lurraldea eta NATOko lurraldeen artean. Kontuz, hau ez da, zera, nola esango nuke, kuestio psikologiko bat. Hala, bi entitate geopolitiko kontrajarri, talka zuzenean daudenean, bi posibilitate egoten dira. Bata da, muga gogor edo gotortu bat egitea, osea, alambradakin, minakin, arresiekin eta zeran, edo bestea da, estatu tanpoiak egitea. Bueno, estatu tanpoiaren kontzeptua orain zehatu da, eta Ukrainako kasuan soluzio bat izan omen daitekeena eta esaten da, estatu tanpoiak dira, bi ente geopolitikoren artean kojinetearena egiten duen entitate bat. Bata eta bestea. Kontuz, Europa horrelako ez beteta dago. Osea, tanpoitasun horrek esplikatzen du esate baterako Herbehereak eta Belgika eta Luxemburgo existitzea. Tanpoi horietako bat egin nahi izan zuen gure Giuseppe Garatek Napoleonen garaietan, Espainia eta Frantziaren artean Euskal Estatua sortuz. Eta guri atxantzan Euskal Estatuaren lehenengo proiektua Sabino baino dezente lehenagokoa. Baina, bueno, Napoleonek ez zion idea erosi, baina Napoleon zen horretan praktikante zera bat, osea, Frantzia inguratu nahi izan zuen estatu tanpoiez, precisamente, hori potentzia esaiak zera batekin eukitzeko. Eta berez, kontuz, guk ezagutu dugun Europa zaharrean, osea, gerra hotzeko Europan, tanpoitasun hori egin dute beti Austriak, Eskandinaviak eta, bueno, Finlandiak. Hau da, txoke zuzena egiteko. Bueno, NATOren ekialderanzko hazkundeak dudarik gabe,
Errusiar etsai geopolitikoarekin talka egitera behartzen zaitu. Kontuz, horrek esan nahi du, esate baterako, egun hauetan entzungo zenuten baita ere, estatu batuetatik bati baino gehiago hori saldu zaio, esan ez naton sartu nahi duenari sartzen utzi behar zaio. Hori ez da inoiz horrela izan, Eta adibiderik garbiena, Espainia zen. Frankoren Espainiak naton sartzeko lehenengo egunetik sartu nahi izan zuen, eta ez zioten utzi, ez zituelako baldintza politikoak betetzen. Bueno, askoz gehiago betetzen ez zituen Turkia, en cambio, onartu zen beste leku batean zegolako eta beste interes batzuk zeudelako. Baina, bueno, kasurik nabarmenena da, badakizue, NATO sortu zanean, 1989an, sartzeko eskatu zuen herrialde bat izan zen Sobiet Batasuna. Stalin jaunak eskatuta, eta noski, ez zitzaion utzi, ez zegoen hortarako eta NATO exactamente kontrakorako sortutako zer bat. Historia merkeak ez dira erosi behar saltzen dizkitzuten prezioan, eta orduan hori dena justifikazio zera bada. NATO gaur egun oso garbi dago, dala, Varsoviako ituna bezalaxe, superpotentzia baten koroa, nola izateko estatu batuei laguntzeko dagoen sateliten antolamendu bat, eta noski, NATO joan da Errusian kajonatzea, eta albadu alik eta atzerago eramatea. Aldi berean, Errusiak esaten dioenean, ez Ukraina naton sartzearen problema da, misilak Moskutik 5 minutura gehatzen direla. Bueno, badakizu hori lehendik ere badaukazula, zeren eta Baltikoko herrialdeak sartu ziren momentutik, distantzia horretan daude zerarekin. Errusiak esango du, bueno, bai, baina horiek txarrea jarrita, ukaldi batean zehatuko ditut, baina, bueno, goi geopolitika honetan, asmakizun ideologikoak saltzen dira errealitate politiko izango balira bezala, errealitate arrazoi serioak izango balira bezala, eta ez dira. Aldi berean, esan behar da, NATO zera bat da? NATO gero eta gehiago esaten dut, nahi gero eta gehiago Varsoviako ituna gogorarazten dit, badago nagusi bat, eta beste guztiak dira morroiak, eta dira zeratzen dutena. Eta hori ez dana, ja egiten du komida aparte esaten dana, eta hori da, krisi honetan Turkia egiten ari dana. NATO oso herrialde importantea izango litzateke, baina krisi honetan ez du inolaz ere NATOren estrategia jarraitzen. Eta ari da Errusiarekin negoziatzen, eta ari Ukrainarekin negoziatzen, eta zeratzen, eta baliarazten du noski oso estrategikoa den asunto bat, eta da estretxoetakoa, Bosforoko eta Dardaneloetako pasabidea bera kontrolatzen duela, eta beraz kasua izan ezkero, eta zeran itxaso beltzean izan daitezken itxaso operazioak, jakasi kortozirkuitatzeko kapazitatea daukala. Beraz, azken finean, hasiera jungo gea, porque hasiera ez dizuet esplikatu zergatik jarri duan irudia bat, hori gaiztakeri modura. Hau da, 18an, bai. Gerra hasi baino, 6 egun lehenago, zeratuta. Bueno, Biden presidentea aritu zen behin eta berriz zeratzen, eta mehatxoak egiten, eta zeratzen. Baina mehatxoetan gauzarik esanguratsuenarik zeratu nuena, hemen ez da ikusten atzekaldean, baina horra atzekaldean kuadroa dago, eta kuadro horretan agertzen da Teddy Roosevelt zaldi gaina. Teddy Roosevelt, bakizue, izan zen presidentea, guain dela 1 urte baino gehiago, 1900, eta, bueno, McKinley hil zutenean, ez, edo? Bai, McKinley ondoren Taft izango zen, eta McKinley, Taft eta Teddy Roosevelt. Ez da nahaztu behar, Franklin Delano Roosevelt, familiaktekoak ziren, Teddy eta Franklin Delano, baina Teddy Roosevelt republikana zen, eta FDR berriz demokrata zen.
Baina, osea, hau aprapos egindako operazioa da, eta gainaz nik usten dut argazkilaria gainaz instruituta zegoela zer egin behar zuen, eta argi ete bertzala atzean Teddy Roosevelten zera. Porque Teddy Roosevelten fama politikoa dakizu nundia atorren, The Big Stick, osea, makila potoloa edo zera. Hori da, nunbait Afrikar esaldi bat izan behar du, urrutira joan nahi bali baduzu, hitz egintzazu baxu-baxu, eta eramantzazu eskuan makila potolo bat. Eta horrela urrutira iritsiko zera, horrelako esan molde bada, eta hortik Teddy Rooseveltek atera zuen, The Big Stick, mehatxuaren zera. Escenifikazioa, a todo esto, espainolek zerbait esan beharko luke, porque Teddy Roosevelten irudi hori, ez da argazki bat, baina irudikatu nahi du Teddy Roosevelt hain zuzen ere Kubako gerran. Teddy Rooseveltek Espainiaren kontrako Kubako gerran zuzenean berak pertsonalki parte hartu zuen, eta teorian hango irudi bat izango litzateke hori. Azken finean, gauza oso xelebreak ikusten ari gara. Gerra bat dago, gerra horrek dauka bere faktore militar ikaragarria, horren barruan izugarrizko problema bat daukagu eta ez bakarrik dauka Ukrainak edo dauka Errusiak, baizik eta dauka Europa guztiak, eta da exodo ikaragarri bat, baina batez ere oso epe motzean gertatzen ari dana. 3 milioi paseak direla kalkulatzen da une honetan, eta etengabe zeratzen da. Nik hasiera batean pentsatu nuen nolabait mugimendu planifikatu gabea zala. Baina une honetan gero eta susmo gehiago daukat Errusiar interbentzioaren faktore handietako bat dela, hain zuzen ere, jende desplazamentu hori zorraraztea, eginaraztea, bi arrazoi nagusikatik. Bata, ustutzen duzun lekua erabili litekeelako, eta bestea, behartzen dezulako adiskide ez dezun Europa hori, marroia irestea. Eta kontuz, osea, honek Siriako gerra motz uzten du, eta motz uzten du, eta inkluso esan nahi dut, Siriako gerratik iesi zetozenak azteko, Turkiari janaraztea Europan oso ondo hartutako zera bat izan da. Baina Ukrainarrak, esan dezunak, arrozu guztia daukate, legea eta gizalegea beraiekin daude, eta bar. Zeran, ezin dezu esan ez gehatu daitezela konzentrazio zelai batean Polonian. Edo hirik ezagun berriro Auschwitz, kamara gabe, beste gasarekin izjokorik ez ezagun egin eta zeran, hor ez daukagu. Baina, kontuz, fenomeno hau, usten dut, aurrekaririk gabekoa dela Europan. Eta nahi irudipena da, oraingoz planteamendu oso amaterrak edo zeratzen ari direla da. Zuk populazio handi bat horrela hartu bat duzunean, Bigarren Mundu Gerran izan ziren horrelako desplazamentuak, baita ere gerra amaieran, hori batez ere, baina Alemaniak iritzi bat izan zitun ekialdetik espultsatu zitzaizkena, Silesiatik, eta Hungariakoak, eta Balkanetakoak, eta zeran. Baina, aldi berean, Alemaniak kriston galera humanoak izan zituen, badakigu zeinen kulpaz, baina hor bazegoen halako logika bat, eta geho bazegoen, hizkuntza komunitate bat, eta zera bat. Baina kasu honetan, ez daukagu halakorik, gero da diaspora edo exodo oso berezia. Eta ez da gizatalde osoak estrukturatuak, baizik eta da emakumeak, haurrak, eta egin batean adinekoak baino gutxiago pentsatzen dut. Baina, karo, diaspora hori izaten ari da mundu eslabo batetik, hizkuntza eslaboak ez diren lekuetara.
hizkuntza indoeuropeo bai, baino romanikoak eta zehatera. Hau da, hor kristoren lioa dago, eta ni ez nago Gerasimo generalaren buruan, baino gero eta susmo gehiago daukat, esate baterako, Kieben gertatzen ari dana, edo Odesan gertatzen aritu, Odesaren inguruan gertatzen aritu litekeenak. Logika militar hori gehiago daukala. Hau da, ez dala kontua esitzea eta jendea edo errenditu edo zukutu edo ez baizik eta bultza. Joan dadila, eta joan dadila. Ez dakit, behar bada gaizki pentsatu izaten naiz, baina nahi errealistagoa iruditzen zait, zera Putinen zera metafisiko eta zera hori baina. Ez dakit, bueno, galderak egiteko eta ere beharko dezute tarte bat eta, venga. Esan dezu ematen du ez dela berehala bukatuko, den momentu baten aipatu duzu, nien ez bat ere jaioa puntu eta baina esaten zen, gerra azkar bat izan egizula, 3 egunekoa, hor zer armamenturik ez dute da baneikoa Rusia, Txina ipatzen da, ezin da zenik edo, ze esango zenuke zure maio dudarik gabe horrelako gerra bat hasten duenari zenbat eta motzagoa orduan eta hobe. Kostua txikiagoa dalako eta tita batean amaitzea. Orain, hori zenbateraino egin liteken, nik ez dut uste benetan nola pentsatuta Errusiar militarrak horren ingenuak direnik. Eta, Ukraina ez da Osetia, ez da Georgia. Ukraina da herrialde handi bat, eta daukana armada handi bat. Beste kontu bada, armada hori zenbateraino den efikaza, edo zenbateraino zegoen entrenatuta, edo zenbateraino hauen zeratuta. Nik ustean dut problema serioak zeuzkala, besteak beste armada horren alboan daudelako hainbat banda edo milizia zera eta hori. Berez Ukrainak indar armatu profesional serio eta zera batzuk eukitzeko problema oso serioak zeuzkan, besteak pentsatzen dut goi kuadroak, bueno, azken finean dira sovietar garaietakoak, eta zeran, eta nik ustean dut zeratuta daudela. Orain, zuk Txinaren aipatu ezu, eta Rusia, por ejemplo, Txinari laguntza eskeari hotel litzateke, nik hori ustean dut asmakizun hutsa dela. Asmakizun hutsa da bi arrozigatik. Nik ez dut ikusten une honetan Errusiar armada, ez zeren beharrik armaren aldetik. Beste kontu bada, indar ideologikoa, morala esaten dena, eta zera nola egon diteken. Baina armak ez dut uste bat ere falten da hori. Errusia azken finean izan da arma metatzaile ikaragarri bat beti. Eta sobera auke ditu. Eta gainera operazioak egiten arian modua ikusita, esango nuke derrotxatzen ari direla. Hala, lehengoan Poloniako mugatiko 25 kilometro dauden base horren kontra, 30 misil bota zituztela. Hori, Ukrainar iturriek esan zuten, 30 misil. Eta, nik kontuak ateratzen hasten naiz, eta horiek kalibrak balimat ziren, ala pentsatzen duen hasiera batean, bakoitza $1.000.000 bali ditu. Eta, bueno, gehiago ditu. Eta beste kontu bat dago. Gezurra badirudi ere, Txinak ezin dio Rusiari laguntza eman. Bi arrozegatik. Txinarentzat hori problema ideologikoa dalako. Eta problema ideologikoa, esan nahi dut, Txinak horretan duen jarrera da, bi herrialdekin dauzka harremanak eta harreman onak. Txinak Kieben daukan enbajada irekita dago. Orain bertan. Eta Txinak hardware militar asko erosi zuen, baino, tresneria horrekin zer egin zuen, beti. Eta da, hartu, ingeniaritza inbertsoa egin, kopiatu, aldatu, bere erara jarri, moldatu, zatu, eta azkenan zan, Made in China. Beira, atzo edo gaurko albistea da, zeran destruktore bat
zeratu dute, Errusiar eredukoa nolabait esateko, baino, ez dakit, 20 urte edo pasatu dituzte Txinaren eskuetan, eta egin diote zera berregituraketa oso bat, eta orduan pentsatzen dut, hasierakotik kroskoa bakarrik gehatzen dela, edo zeratzen da. Eta, misiletan eta zeatan, Txinak dauzkan modeloak ez dira kompatibleak. Osea, Txinak Errusiari militarki lagundu behar balio, bere jendea bialia beharko luke. Osea, soldadutxo txinoak zeratzea, porque bestela ezin da. Gehienera, bialia munizioa, baina munizioa, azteko, gerra honetan, ez da horren besteraino erabiltzen ari munizio individuala esango denukena, osea, zeako ametralla horan balatxoak eta zeak, baizik eta misilak, antitankeak eta zeak, eta horietan noski behar dezu zaude kondizionatuta tresneriagatik. Eta, kaos, kalibreak espalima dira berberak, eta zean, ezin ezkoa da. Ez, hori, nik ustean dut, estatu batuetatik zeratu dela, deigarria egiten dana da, estatu batek hori egotzi diote Txinari, eta enkabi ez dute zertxo ere esan Indiari buruz. Eta Indiak dauka, Errusiar armamentua, baina erosita bezala. Osea, Errusiaren problema balitz, hornigura militarrak zuzenean eukitzea, Indiari eskatu beharko dizkio, ez Txinari. Txinak zehatzekotan bihali beharko dizkioke bere divizioekin. Claro, es que en el momento komunikabietak era, diskursoa beti da berdina, eta, claro, azte hori ez tekedan mamua sartu nahi dutena, edo... Ez, ari zaizkigu, informazio itxurako zorrote bat botatzen, eta, karo, guk ez daukagu gaitasunik xetu eta behiratu eta zer dan egia eta zer ez dan egia eta zer dan asmakizuna eta zer izan diteke. Baina, bueno, logika aplikatu dezakezu eta logika aplikatutakoan gauza batzutan oso nabarmena da. Ikusten dut. Bai, bueno, logikarekin bakizu zer gertatzen da, bakoitza berea dauka, ipurdian bezala, baino... Ukrainari gerra luzatzea komunian zaio. Europari da... Ez baino, Ukrainari ez, baino behar bada Zelenskiri bai. Zelenski aurkitu da, esaten dana, en el papel de su vida. Bai, eta ondo egiten ari da paper hori. Nik ez zatu nahi, eta ez nuke, desde luego, bere larruan ez nuke nahi. Osea, hori gatu da argi. Baina... hau telebistako gizon bada, eta orduan dauka gerraren ikuskera mediatiko bat. Eta hori oso ondo desarrollatzen ari da. Orain, begira, nik bere argazkietako batean, lehen da biziko ikusi nuenean esanean, jas! Baina gero, ikusiko duzu gehienetan, atzo bertan, keinen kongresuarekin, agertzen da militaritxurako zera batekin, kamisetak oliba zera batekin, eta zean, baina badago gauza bat nahi atetzia ikerari etzen diana, eta da manga motxetan. Eta gau, esaten zu, horrek mendebaldean noski esaten du. Hemen tipo bat, bueno, ametraila hori maien gainen eukitzea bakarrik falta zaio. Baina jartzen ez Ukraina emakume baten, ume baten larruan, eta esan dut, horrek kalefazioa zeukak, eta guk etxean ez da ura behotzeko ere. Eta, segurazki, lo que pasa es que bere hildo komunikatiboa, erabat mendebaldera begiran zeratutago. Mendebaldeari presio moral, psikologiko, zera egitera bideratuta dago. Eta hori oso ondo egiten ari da. Nik ez dakizen bateraino, egongo da, lobby organizaturen bat, edo aholku sistemaren bat, baina, bueno, geho, estatu batuetan erreza zaio zehatzea, guri ez digute kongresuari hitz egiteko deitzen, baina ez guri, ez da Sánchezi ere. Eta ez da Macroni ere, edo Scholzi ere. Baina Zelenskiri bai, eta hori zehatzen du, eta eszenifikatzen du ondo, eta segurazki ukiko du argien
arduradun bat, eta kamara nun jarri behar duen zeratuta, eta zera. Bueno, egia da, gerra modernoa horrela da. Nik ez dakit Putine batzukan norbait, zera, amai ezin horiek aholkatzen zizkena, eta batez ere ez dut ulertu ze mezu komunikatibo eduki dezaken horrek. Baina, bueno, behin baino gehiagotan egin du, eta gainera, hori, Macronekin bildu zarean ikusi zen, baina gero ikusi da, maitxuri hori dala, nunbait txikia, porque besta batean badago, Gerasimovekin da, Shoigurekin agertzen da mai batean, eta joer, eso segatik ez duzute bilera telefono zeiten. Gaurko saio gure asmoa zen, Ukraina epizentroan eta munduan zoritxarrez indarrean beste gerra batzuei buruz hitz egin nahi genuen. Baina nik uste Mikel gaur orain jatzen hasi. Hor ez dakit hurrengo batean gonbidatuko dugu edo horri ere helduko diogula, kontzientea gara Ukraina izan dela protagonista, baina kontzientea zoritxarrez askoz ere gerra gehiago daudela, borroka gehiago daudela, besteak beste ikusgai daukazen erakusketa honetan, beste momentu batean etorri nahi baduzu. Eta bueno, hurrengo batean helduko diogula horri, eta nik uste gure hijitxoak txalo zaparra merezi dula.